Kaixo, ane naiz, eta normalean ipuinak kontatzen ditut. Baina gaurkoan, euskerak Gasteizen duen egoeraren inguruko bidaitxo bat proposatzen dizuet elkarrekin egiteko. Hasi baino lehenago gauza bat erakutsiko dizuet. Hau Araba eta Gasteizko ulermen mapa da. Eta ikusten duzuenez, Araban 50% baino gehiago ulertzen dugu euskeraz. Eta Gasteizen antzerako. Eta Gazteen munduan ordea 80% ulertzen dugu euskeraz. Eta Gasteizen ere antzerako gauza da. Beraz, esan dezakegu, Gasteizen egoera ezin hobeago batean gaudela euskeraz hitz egiten hasteko. Goazen! Munduari ezateko, garen azarro gaudela, gu geurean tinko, izan zirelako gara, izango dira garelako, Egan ozenki eta jeiki, egizu kanta eta olerki, badakit zaila dala, baina herria dauzurekin, kasurik ez bildurrei da ere kisasu bihotza, zergatik gure artean ikura arrotzak, badauzkagu arro sentitzeko mila motibo, mila razoi ezberdin, danak dute balio, enbor berekti sortu ginen da hori zan akaso, azalpen bakarra hizkuntza beti gure arpaso. Bazen behin Lutxo Egia izeneko bizkaitar zoro bat. Performance berezi bat burutzea erabaki zuen, hilabete batez euskera hutsean bizi izan zen. Ostera, Donostiako Egia auzoan, Agurainen eta Murgian euskeraren normalizazioaren eta erabileraren aldeko dinamika ezberdinak burutu zituzten herritarrek. Oraingoan ordea, Euskal Herri mailako dinamika bat sortu da. Euskaraldia. Helburua? 11 egunez hizkuntza ohiturak aldatzea. Bizitza eroaren momentun, bihotzakin berbai behingoz elkar uler. 11 egun. Oso egun gutxi horren hizkuntza zahar batentzako. Baina tira, nonbaitetik hasi beharko gara. Seguru abentura polita izango dela, zeozer berezia, gogoratzeko eta errepikatzeko modukoa. Aupa, barkatu. Kaixo, arratsalean. Euskaraldian izena emateko hemen egin dezaket? Bai, noski. Hemen eman dezakezu izena edo zein gizartetxetan ere izena eman dezakezu. Deitu, hemen nago itxaroten aldabetik etorriko direla izen emate horri gehiago hartzera, ja, bukatu zaizki eta gehiago behar dituzte. Ah, bale, osake, harrera hon eduki du Gasteizeko bizilagunen artean Euskaraldian? Bai, nahiko harrera ona izaten ari du. Azkenean, jendea pozik dabil, gogotsu eta gaur egun 6.000 lagunetik gora eman dute izena eta nik uste dut azken egun hauetan ere lagun gehiago emango dutela. Eta ze apuntatu dira, neska edo mutil gehiago? Neska gehiago apuntatu dira. Zifra dira, emakume ia bikoitzak apuntatu dira, bai. Animatuagoa gaude emakumeak orduan. Bai, nik uste dut bai. Eta zenbat belarri prest eta hau bizi apuntatu dira? Kasu honetan ere zifrak nahiko ezberdinak dira. Apuntatu dira hau bizi askoz gehiago. Ah, bai? Bai, askoz gehiago. Bar ditugu belarri prestak. Ah, bale, animatuko ditugu lagun belarri prestak orduan. Eta zer egin behar dut nik izena emateko? Izen emateko egin dezakezu online, izenemate.euskaraldia.eus web orrialdean, edo hemen, oian ederren izen eman dezakezu, edo zein gizartetxetan, nahi duzun bezala. Bale, hartuko ditut igual hemendik paper batzuk, eta eramango dizkien lagunei, eta gero igual gizartetxeri gertuenean egingo dugu. Bai, hartu ditzakezu hemendik papelak, eta zuen lagunen artean banatu, eta nahi duzun lekuan izan eman. Bale, eskerrik asko, ea belarri prest gehiago animatzen diren. Bai, mila esker, agur. Ei, agur. Eta... Kaixo. Agur. Ane. Hombre, Banez. Ze moduz? Baldiko. Bai. Zelan? Ondo.
Erakusketa ikustetik, hemen. Oso ondo. Bai, eta zu? Gonbidatu baten zai. Daukagula ekintza orain eta pixka lehenago etorri naiz. Baitu. Lortu duzu ulermen mapa Arabakoa eta Gasteizkoa. Bai, bitu, ale bat zuretzako, jake bidaukadan. Eskertze dizut, ze gainera horrekoan egon ginen honen inguruan izketan. Kontatuko jazu pixka nola irakurtzen dezuzuk? Bai, Arabakoari begira, egia esan, aurre iritzi asko apurtzeko moduko mapa bat da, ez? Ze ikusten duzu zenbat jende den gaur egun gai euskara ulertzeko, hau da, gaitasunaren zati hori erakusten du mapa honek, eta datuak oso positiboak dira, pozik egoteko moduan gaude, ez? Asko aldatu da panorama. Gaur egun oraindik ikusten da, iparraldetik egorako ardatzean baldaketak daudela, ezta? Goian ulermen maila altuagoa da behan baino, baina gero beko mapan, gaur egun umeen eta gazteen ulermena erakusten duen lekuan asko zero homogeneoagoa da. Eta homogeneoak esan nahi du, ia gehienek, 80%tik gora ulertzen dutela gaur egun euskaraz, eta horrek badakigu zer esan nahi duen etorkizunera begira, ezta? Bai. Panorama... Deigarria, ez? Ona. Gasteizkoa ere, antzeko norabidean doa, ez? Agian homogeneoagoa da gaur egun ere, koloretan, ez? Eta, esaten duzuna, gaur egun Gasteizen, azkenengo datuen arabera, 75.000 euskaldun inguru daude, 250.000 biztanletatik. Horrek esan nahi du, Gasteizko biztanleen artean lautik bat euskalduna dela. Eta esan ditugu gaztu, elebidun hartzaileak, hori direla, euskaraz egiteko gaitasuna ez daukatenak, ez dinak hau sartzen, baina ulermenen maila badutenak. 100% dira Gasteizen. Orduan, hor badago, margen polit bat eragiteko eta pertsona horiek aktibatzeko, euskaraldia orain datorkigula horra itzaki ederra, eta gainera etorkizunera begira esaten duzuna, Gasteiz ere gorria da, zer esan nahi du gorriak 180-190 artean, euskaldunak izango direla, da ulermen maila izango dutela, ordan gure gazteria euskalduna dator, gaur egun 180 bada, etorkizun batean, askoz gehiago izan daitekela pentsa daiteke. Bai, eta aipatu duzu euskaraldia, eta mapa hau ikusita, bai Gasteizkoa eta bai Arabakoa, nahiko terreno erosoa ematen du euskaraldia praktikan jartzeko ere, ezta? Txapa eraman edo ez, ja badakigu oso aukera handiak edo probabilitate altua daukagula euskara zuzendu norbaiti eta berak ulertzeko, ez? Orduan, ikusiko ditugu gero emaitzak, baina nik egoera polita dela esango nuke. Erabegirarako aitzaki gutxi, ezta? Hau ikusita? Ez dago aitzakiari, ja. Gutxi. Ea ze kolore hartzen duen euskaraldiaren ostean. Hori da, ikusiko dugu. Ja. Askotan gertatzen da. Herri oso euskaldunetako jendearekin batzen garenean, nongoa zara? Gasteiztarra? Ze ondo egiten duzun euskeraz, ez? Horrelakoetan, nire hiri txiki honekiko harrotasun sentimendua indartzen da. Euskaldun berria gara oro har, eta askotan gaztelania tartekatzen dugu elkar komunikatzeko. Poteak euskeraz eskatu eta ondokoarekin gaztelaniaz hasten gara. Kaixo. Aupa, ebaki bat mesedez? Bai, horrelakoa gara, eta horrela onartu behar dugu gure burua, baita gure errealitateaz kontziente izan ere. Eskerrik asko. Hamaika hizkuntza, ohitura eta kultura elkarbizi eta elkar elikatzen dira Gasteiz koloretsu honetan. Guzti horrekin, eta baita gure jatorri historiko eta geografikoarekin gure identitate berezia hau eraiki dugu. Gasteiztarra, arabarra. Datu estatistikoak hor daude.
eta bakoitzak erabakiko du horiek sinistu edo ez, baina badirudi, Araba Euskal Herriko lurralderik puntakoena dela. Azkeneko urteotan, hementxe eman da hazkunderik handiena euskararen erabilera eta ikasten dabilen pertsona kopuruan. Ez izan zalantzarik, Gasteizen euskaraz bizi ahal izango gara. Eta seguru nago, etorkizun hori uste duguna baino hurbilago dagoela. Bitartean, jarrai dezagun norabide eta asmo berdinekin. Opa, César. Ane, Kaixo. ¿qué tal? Ondo, zu? Sí, bien, vengo de Euskaltegi ahora, yendo para casa, esperando el tranvía. Ni Oiane derretik nator. ¿Y trabajando? Ez, joan naiz bertara Euskaraldianerako paper batzuk hartzeko. De eso del día de euskera, ¿no? Bai, bueno, Euskaraldia da 11 egun proposatzen dira Euskal Herri mailan euskeraz egiteko. Azaroaren 23tik abenduak 3 arte. Vale, es que esta semana nuestra profesora de Euskaltegi nos ha comentado un poco cómo iba el tema. Aha, bai, berez dira hori 11 egun euskeraz hitz egiteko, eta pixka bat helburua da euskera gehiago erabiltzea, hizkuntza ohiturak aldatzea, eta, bueno, pixka bat euskarari ez, ¿Y para apuntarse? Begira, apuntatzeko, nik justo hartu ditut paper batzuk lagunekin konpartitzeko, eta hau bete behar duzu, eta edo Oian Ederren edo gizartetxeetan ematen duzu izena, eta... ¿Relleno los datos? Hori da. Vale. Eta gero emango dizute txapatxo bat, porque izan alzara belarri prest edo ahobizi. Nik adibidez euskaraz ondo moldatzen naizela, ahobizi izango naiz. Eta 11 egun horietan egin behar dut euskeraz. Euskeraz dakitenekin beti. O sea, que es como lo que estamos haciendo ahora, más o menos, ¿no? Hori da, pixka bat, nik dakidanez zuk ulertzen duzula, nik zuri euskeraz egiten dizut, eta ahobizi izango naiz, eta ez ezagunekin lehenengo hitzak beti euskeraz. Eta belarri prestak, euskeraz ulertzen dutenez, txaparekin esan nahi dute zurekin halko dudala euskeraz hitz egin naiz eta zuk batzutan euskeraz edo erderaz erantzuten didazun. Eta pixkat horrela joango da... Mañana tengo que ver a Euskaltegi y miraremos a ver, voy a hablar con mis compañeros y a ver si nos apuntamos todos. Hori da, bai, gainera belarri prest gehiago falta dira, porque asko dira ahobiziak, baina belarri prestak falta dira, así que ze ondo, bai. Eta hori txapatxoarekin, 11 egunetan horrela jakingo dugu nork hartzen duen parte jolas edo dinamika horretan, eta nork ez, eta... ¿Y para las redes sociales y todo esto? Begira zu. Bai, zu gainera sare sozialetan badaukazu eragina. Vale. Aterako dugu argazki bat? ¿Nos sacamos una foto? Sí. Venga, vale. A ver. Gainera hau jendeak ikusiko du. Y luego comentamos para que lo vean y... Vale, venga, aterako dugu. Oye, si hablamos en euskera todo es mejor. Hori da. A ver. Listo. Vale, pues la subo ahora. Hori da, igo eta Y nada. jende animatzen den. Sí. Hori da. Eta zu nora zoaz? Pues ahora voy a Betxuko. A Betxukora, Banitxagora. Sí, además vino justo de tranvía. Vale. Pues nada, bueno, te cuento el próximo día, ¿vale? Vale, ondo pasa. Hasta luego. Agur. Ondokoak euskeraz ulertzen duen heinean, euskal hiztunok euskeraz jarduteko aukera daukagu. Oso arraroa dela elkarrizketa elebidunen kontu hau? Bai, hala da. Baina horrelako harremanak eraikitzea lortzen badugu, gutxinaka belarri prestak ahobizi bilakatuko dira. Izan belarriak prest eta ireki bihotzak. Hau, Gasteiz da eta. Azken 30 urteetan edo 70 hamarkadatik hona euskaltegietan bilakabidea nahiko antzekoa izan da, ez? Hasiera batean bai gau eskoletatik hasita ikasle kopurua gora egin zuela, baina azken urteetan egia da mantendu dela, ezta? Krisi ekonomikoaren beherakada horrekin, baina Gasteizen Araban. Bai, hala da. Azken 30 urte hauetan batez beste edo 5.000 ikasle izan ditu Gasteizen, Araban 6.000 inguru edo hola, eta zu dinosuna, azken batean, krisi garaian edo jaitxeratxoa edo nabaritu da, baina oso antzera ibili gara azken urte hauetan. Nik igual bilakara horretan motivazioa izan da aldatu dena, ez? Azken urte hauetan edo ikasle motivazioa ez da lengua, lehen igual ideologikoak bazan motivazioa, eta gaur egun
euskaltegitara hurbiltzen diren ikasle gehienek buruan dutena zea dela, tituloa, ez? Nire ustez hori ez da txarra, azken batean modu bada euskara ikasteko eta azkenean euskaltegitara hurbiltzeko modu bat, ez? Eta behin euskaltegitara etorrita, guk aukera daukagu hori motivazio hori, buruan daukaten motivazio pragmatiko hori nolabait aldatzeko eta kasu gehienetan lortu egiten dugu. Bai, egia da hori, hasiera batean euskaltegira jotzen zuen jendeak jotzen zuela hizkuntza bat jasotzera, kultura bat, mundua ikusteko modu bat, kaso. Baina egia da azken urteetan geroz eta gehiago da zela titulazio bila, baina gure esku ere badagoela hor. Bai, postekoa da guretzat edo nolabait euskaltegira edo hurbiltzen den horren buruan nolabait kultura hori sartzea, gure lana da, nolabait motivazio horretan edo motivazio hori aldatzea, bai? Bai, eta ikasle bakoitz ere aukera bat da, aukera bat gure kultura hori transmititzeko, hizkuntza, mundua ikusteko beste modu hori, ez? Bai. Eta gira da gian euskaraldiak ere horretan asko lagunduko duela, ez? Ikasleen motivazioari begira, gian orain arte ere ikasi dute titulazio bila eta uste dute askok asko jakin arte edo maila jakin batera iritsi arte ezin dutela erabili, ez? Agian, belarri prest figura horrek ere aukera ematen dira askori, bere burua gai ikusteko hortarako eta baliogarri euskal mundu horretan, ez? Eta motibatzeko ere. Bai, nik uste dute ekitaldi honek bide emango diela ikusteko ez dela beharrezkoa maila edo gaitasun osoa lortu arte askok hori dute buruan, ez? Nik ez daukat gaitasun nahikorik eta ez naiz ausartzen eta beti beldurrez eta ekitaldi honekin edo igual ausartago edo ibiliko dira, esango dute, oraindik ez dut ondo edo guztiz ondo egiten, baina ikusten da dakidanarekin edo egin dezakedala euskeraz eta jendeak onartu egingo duela nik daukadan maila eta... Bai, eta hizkuntza ohitura aldatzeko aukera hori, ez? Guk ere hizkuntza ohiturak aldatzeko aukera hori behar badugu, pentsa ikasleek. Normalean erdal mundutik datozela asko eta aukera hori izatea garrantzitsua dela bereientzat. Eta ikusteko ere klasetik kanpo erabili dezaketela, ez? Askotan, baina erausketak euskaraz egingo ditut, daukazun mailarekin egin ditzakezu, ez? Eta igual euskaraldiaren aitzakiarekin horrelakoak. Bai, eta azken batean hizkuntza bat ondo ikasteko hori da bidea, ez? Erabilera. Eta azken euskaltegitara etortzen diren ikasle askok buruan dakatena eskola, jaso, gero etxera joan, etxeko lanak egin, bueltatu ez dakiz zer, baina gero benetan ez dute, realitatean edo ez dute erabiltzen, eta hori bide bada erabilera bultzatzeko eta sustatzeko. Guk iazko ikasturten adibidez esperientzia trukaketa bat egin genuen, eta esperientzia desberdinak kontatu zizkiguten aguraindik, zuiatik, eta gogoratzen dut ikasle askori mundu bat irekizitzaiela, ez? Eta esatea, eta nik parte hartu dezaket horretan, eta bai, ez da oso positiboa izan daiteke. Eta kontrara ere, ez? Euskaltegietatik euskaraldira ere, eta gazteizko jendartari, edo euskal herritar guztiei erakustea ere, hizkuntza erabiltzeko dagoela, eta nahiz eta motelago egin, edo beraien akatsekin hitz egin dezaketela, eta ikastea jendeak ere, pazientzia hori izaten, eta laguntzen ere, ez? Ez, eta da aukera bat, hemen Gasteizen gaude, eta deno dakigu Gasteizen inguru euskalduna, guztiz euskalduna topatzea zaila dela, ez? Orduan da, modu bat, nolabait ikaslei aukera emateko, ez? Giro euskaldun batean murgiltzeko. Bueno, pues el panorama del euskera en los medios de comunicación, pues en Araba y en Gasteiz, la verdad es que es bastante escaso. Si nos vamos hasta Aiaraldea, precisamente en Aiaraldea, pues sí que es cierto que iban haciendo un trabajo muy currado desde hace ya bastantes años y son un medio referente en la zona. Y si nos vamos a Gasteiz, a la capital, pues la verdad que el panorama general es bastante desértico. Quizá pues alguna pequeña intervención en euskera en algún medio público. En cuanto al papel, pues algunos artículos en determinada prensa
muchos de ellos además en euskera, pero para hablar del euskera, siguiendo un poco la habitual costumbre. Y luego, bueno, pues ahí tenemos pues a Lea, que también lleva ya bastantes años trabajando y parece que se va asentando como un medio en papel importante pues todas las semanas. La verdad es que el panorama es muy escaso, en general no podemos tampoco estar demasiado contentos, ¿no?, con ello. Egia da, emaitza ez dela espero genezakeen onena, asko daukagu egiteko eta oraindik nahiko gutxi erabiltzen da euskara edabidetan, Araba mailan, ezta. Hala ere, bueno, azkenengo urteetan bilakaera positiboa izan da, gero eta edabide gehiago sortu dira, eta hor zuk aipatzen zen dituen Aiaraldea, Alea moduko edabideak, orduan euskara hutsean sortutako edabideak eta tokiko edabideak, bertako informazioa lantzen dutena eta Arabako ikuspuntu bat eskaintzen dutena. Gainera edabide, bestelako edabidetan, normalean gaztelerazko edabideak direnetan ere, pixka bat ari da sartzen muturra euskera, eta hori importantea da. Eta nik uste dut Alabedin adibidez, aurrera pauso importantea eman dizuela zentzu horretan, Alabedi bi sortzearekin, euskara hutsean dagoen Arabako emisora bakarra sortzearekin, eta Alabedi baten ere euskarari presentzia gero eta gehiago ematen, ezta? Ez da berdina medio nazionaletatik datozen mezuak, edo euskaraldiarekin gertatzen den bezala, herri mugimendutik sortutako iniziatibak izatea, ezta? Herri mugimendutik sortzen direnak, Alabedi irratia bezalakoa edo Alea aldizkaria bezalakoa, badukate jendearekiko gertutasuna eta hori positiboa da. Nik uste euskaraldiaren arrakasta importanteenetako bat horretan datzala. Hay muchos medios que realmente no incluyen el euskera en sus emisiones, a pesar incluso de que cuando obtuvieron, estoy pensando por ejemplo en las radios, ¿no?, cuando obtuvieron sus licencias hace muchos años, en los proyectos que presentaron incluían incluso un 25% de euskera, pero realmente no lo han hecho en ninguno de los momentos. Y quizá pues nos podemos encontrar algún programa suelto, ¿no?, alguna cosita suelta en los diferentes medios. Entonces, bueno, pues esta es una fórmula también para que ese tipo de medios pueda ir incluyendo de una manera más natural el euskera en algunos de sus programas. Por ejemplo, pues la opción de Belarri Prest, ¿no?, que además la sociedad ha evolucionado mucho en cuanto a conocimiento del euskera. Claro, las nuevas generaciones pues ya tienen más conocimiento al respecto y la mayoría de la gente que llega ahora, ¿no?, pues ya con la edad de adolescente puede entender perfectamente el euskera, aunque incluso no lo hable, ¿no? Y esos medios también pues se podían acercar de una u otra manera pues a una gente que quizá no vaya a acercarse a esos medios si no se usa algo el euskera, ¿no? Egia da, zuk esaten zenuena, importanteena ohiturak aldatzea da, ezta? Eta jendearen kontsumitzeko ohiturak, euskaraldiak esaten du hizkuntza ohiturak aldatzea dela gakoa, eta nik uste dut prentsari dagokionez edo komunikabidei dagokionez ere ohitura horiek aldatzea importantea dela. Jendea ohitu egiten bada irratia euskaraz entzuten, prentsa euskaraz irakurtzen, telebista euskaraz ikusten, pixka bat horrek eragingo du eguneroko bizi moduan eta euskara naturaltasun gehiago erabiltzen ikasiko du jendeak. Orduan, zentzu horretan nik bai ikusten dut faltan, zuk esan duzun bezala, komunikabide handiek normalean euskarari egiten dioten tokia bakarrik izaten da euskarari buruzko albisteak emateko. Ez dira beste arlo batzuetako... Es bastante molesto, por cierto, ¿no?, cuando lo lees. Es un artículo en euskera, vaya, para hablar del euskera o de la cultura vasca o algo similar, ¿no? Afortunadamente, yo creo que también esos clichés van avanzando, pero es muy lento todo. Orduan, uste dut edabideen rola hori izan behar dela etorkizunera begira, eta pentsatu behar dugu euskaraldia dela ez 11 egun eta hor bukatzen dela, baizik eta hori dela hasiera, eta hortik aurrera eman beharreko pausuak hildo beretik joan beharko direla, ezta? Eta edabideek ere horretan implikazio gehiago erakutsi beharko dugula. Barnetik antzugan aino, bizi
Y no voy a pedir perdón, con tus ofensas tengo bastante. Sacar de dentro y respirar, tirar pa'lante y no mirar atrás. Y no voy a pedir perdón, con tus ofensas tengo bastante. Sacar de dentro y respirar, tirar pa'lante y no mirar atrás. Aupa, egunon. Kaixo, egunon. Kafesne bat mesedez? Bai, oraintxe bertan. Hementxe daukazu. Mami, esker. Eso, Vale. genetik. Agur. Venga, gero arte. Kaixo, egunon. Bai, ba, oier. Kaixo, aspaldiko. Bai, zer moduz? Ondo. Ondo. Zuzelan? Bai, hemen, Euskaraldiaren kontuekin. Hau, bi arazten da eta gaude gaurria topera. Bai, zelan doa gauza? Jo, pues gustora ari gara, jende asko animatu da eta uste dugu, bueno, irudia polita esaten ari dela. Holan, jendea kalean, ez dakit zer, Euskaraldia, bai, oso gustora ari gara. Eta Gasteizen horrela zenbat hausok, zenbat jendek hartu du parte edo? Jo, ba, ari gara, hasiera baten pentsatzen genuen ez zirela inbesteko hausorik animatuko, baina azkenean, jo, 11 auzo daude funtzionatzen, eta horietako batzuk mugitzeko aukera gutxi edo, bueno, normalmente mugitzen ez direnak, Sartugunea bezalako auzoak ari dira topera eta horrela, bueno, posik horretan ere, jo, ondo. Osa, badoa giroa orduan, ez? Bai, eta, ari dira gauza pilo bat egiten, eta bai, Ze gauza? Jo, pues prestatu dituzte orain Euskaraldiarako, kasi egunero ekimenen dago, eta daude hitzaldiak, baina inguruak, baina baita antzerkiak ere, eta musika kontzertuak, gero dakizu trikipoteo, bertxopoteo, eta dakizu gauza horiek ez dira faltako. Eta bai, gauza oso politak antolatzen ari dira, badago taldetxo bat gainera, pixkate Euskaraldia eta instituzionalizazioa, eta bakizu diskurtso hori nola dagoen, badago taldetxo bat, ari dena egiten zerbait paraleloa ere, baina oso gauza interesanteekin, Gasteizko gune autogestionatuetan, eta Gaztesobradekin, eta hori ere gauza polit. Bueno, gauza mugitzea da kontua, ez? Bai, azkenean da, 11 egun horietan ere nabaritu dadila Euskararen presentzia, ez, Gasteizen. Eta zuk zer uste duzu, nola ikusten duzu, zer emanaldi Euskaraldia Gasteizi, Gasteizeko Euskaraldiari horko... Nik uste dut, importantea dela Gasteizen horrelako zerbait egitea, ez? Beste herri askotan eginda dagoeneko, eta importantea zen hiriburuetara ekartzea ere, eta askotan badaukagu, guk daukagu sentsazio hori, Gasteizen eta Euskaldunak, eta ez dakit zer, ez? Erdalduna, eta hori aldatzeko ere... Baditugu sama batzuetan, ez da? Baditugu sama horiek, eta hori aldatzeko ere, ez? Gure pertzepzioa aldatzeko, Gasteiz hiri Euskalduna da, eta hori demostratzera goaz, ez, egun hauetan. Eta nik uste dut hori ere polit esango da, geuretzat ez erakuste dutzi behar dugulako ezer, baizik eta gure buruari erakutsi behar dugulako. Norbanako, ez? Bai, gustora ari gara Euskaraldiaren kontuarekin. Nik uste dugu gogotsu dagoela jendea, ez da? Bai, pues ya está, ez que ya hasten da, eta jendeari da, etortzen, ja txapak, ez dakiz zer, eta jendea ikusten da ilusioz, eta hori ere, polita da. Bueno, hierba, animo Euskaraldiarekin, eta kalean ikusiko gara, dena ondo ateratzen den. Bai, ondo hau.
Kaixo, arratsaldeon, zer nahi duzu? Baitu, Euskaraldiaren hogia. Vale. Gehiago? Askoa. Kaixo, irati. Zer moduz? Nogi goxoa erosten, Bai. Obizi? Bai, hori ikusten ari nintzen. Beira, nik pentsatzen nuela igual hau bizi beharrean zuk belarri prest edo hartuko zenuela pina edo rola. Azkenean hau bizi zen. Bueno, nik astolan ikasi, etxean eta nire gurasoak ez dute euskera egiten, baina ni ikastola joan nintzen eta hori, eta esan nuen hau bizi izango naiz, saiatuko naiz hau bizi izaten. Lehen da biziko hitza euskeraz esateko, eta hemen ere holaxe egin duzu, lehen da biziko hitza euskeraz? Bai, batzutan ahaztu zait, baina saiatu naiz egiten eta oso ondo. Bai, ni pentsatzen nuen izan nuen hau bizi, pentsatzen nuen euskeraz ondo egiten dudan ez da txikitatik eta espalditik, hau bizi. Baina gero pentsatu nuen, akaso belarri prestere izan nintekeela ni. Bai. Eta igual gehiago kostatzen zaien hoiei, gainera Gasteizen badago olako jende asko, pixkat kostatzen zaiena eta igual aukera hori ematea, baina ezkenean neu ere hau bizi. Eta egia esan, bai ikusi dela aldaketa bat, baina pina ikusten nion jendeari. Baina? Pina ikusten ez nion jendeari, akaso ahaztu ite zitzaidan, Euskaraldiko... bale. Eta pina ikusten nuenean, bai, lehendabiziko hitza euskeraz, baina gero... Bai. Ez, niri proposamena iruditu zain superinteresgarria, tio. Osa, nik uste dut jendea jarri dela hora muerte eta... Zuk nabaritu duzu, bai. Erabili duzu gehiago euskera eta lehendabiziko hitza eta... Adibidez, ez dakit ni dakidan euskeraz egiten duen jendean dakidan euskeraz egiten duela eta azkenean ohitura zen beti erderaz hitz egitea, adibidez hori apurtzeko niri oso ondo etorri zait. Eta mantentzeko aukera ikusten duzu hartu duzuen erritmo berri hori eta euskaraz egitearena? Bai, tia, azkeni pentsatzen ari naiz txapa erabiltzea urte osoa. Ez duzu kenduko, hor, betiko, eramatea egunero eta jendea ikusten duenean ere hitz egiten dizu euskeraz, niri gertatu zitzaidan hori. Zineman, joan nintzen zinemara ez dakiz ere eta dendakoa, erosin nituen hori txorrada batzuk gobinolak eta dendakoa hitz egin zidan euskeraz eta ni geratu nintzen nola pizka eta ez. Harritu zintuen euskeraz egitea gero? Bai, ez gaude dituta hemen, ez? Euskeraz egiterako, erausketak egitera goazean, eta gari hori egia da. Eta izan zen Euskaraldiako lehenengo egunetan. Eta, lehenengo egunetan edo pizka, hasi zenean. Eta esan nion, zergatik hitz egin dira euskeraz, eta esan zidan, txapa dara mazulako, bale, eta... Nabaritu da, bai. Ni esan nire inguruan ez dut gehiagi ikusi, kirol munduan eta ez dut gehiagi ikusi pina eta txapa eta momentu horietan ahaztu ite zitzaidan, baina bai ikusten nuenean bai egia dela gogorazten zidala, ez? Euskeraz, venga, bai. Niri ere momentu batzutan igual ahaztu zait, baina ni saiatu naiz eta nik uste dut, jendea asko saiatu dela egiten. Eta orain, haber ondoren mantentzen den, edo, hemen Gasteizen ikustut bai dagoela falta, hori jende askok badakiela, baina falta dela erabiltzea edo animatzea, ez? Hori da, eta proposamena horretarako iruditu zaizu berona, tio. Egon behar gara Euskaraldian murgilduta... Bizitza osoan. Bizitza osoan zehar, pina jarrita. Tatuaje bat inbarko dugu, zuzenean, ez? Hemen mekokian. Belarri prest, pun. Zer oso duzu? Ogia. Baina zein? Hemen daukate oso ogi gozoa, eh? Euskaraldia jartzen du behitu. Ea beste bat daukate nolakoa. Nik ere eskatuko diet, Bueno, ikusiko gara. Bai, urren arte. Ondo segi, bai. Vale, venga, agur, agur. Erreko dut. Artean izan da. Aurten egin dugu Euskaraldiaren lemarekin dugu, bai? Bakale jira hau izango da. Berriro, beste bat. Zema jarri dituzu? Bost!
Egunon zait. Egunon Jokin. Bitu hemen bildu gara, ezta? Hemen aintzina Arabako asuntoak eta horretzen ziren, dituzte jauntxoek eta herriaren ordezkariek. Seguruenik hasieratik euskera zibiliko ziren hemen, ezta? Euskalo. Bai, ziur baietz. Hasieran bai, denek hitz egiten zuten euskeraz. Gero ja, pixkanaka gaztelera sartuz joan zenean, batez ere goiko esferetan, ez dakigu. Baina bai, euskera hemen segurazki presente egon zela askotan, erabaki askotan aintzina, Araban. Eta hortan ibili gara azken aldian, ez? Pixka bat Euskarak nola egiten duen aurrera, Euskaraldiaren inguruan, eta hori nola ikusi duzu Gasteize nola atera da? Nire ustez nahiko ondo atera da, jendea pozik dagoela uste dut, eta bueno, kalean zehar ikusi izan da, dinamika aurrera eman da, eta nahiko ondo aterala uste dut. Eta osoan behintzat nahiko ondo, bai, osoko elkartekoekin hitz egiten eta, bai tabernetan edo komertxetan, pizkatxo bat ikusi izan da, poliki sartu dela aipatu behar da, baina ondo ikusi dugu. Txapak ere ikusi dira, eta hasierako abiapuntu moduan nik uste dut nahiko ondo atera dela. Nik uste dut ere Gasteizen nola orokortasunean hori txapena komentatu duzula, ez nola zebilen jandeak aletik eta ikusten zuen, horrek txapa darama eta bizikletan pasatzen zuen bat, eta horrek ere bai, eta ez dakit horrek ilusioa bezala piztu du, gainera uste dut, justo izen ematea aspaldi hasi zen eta jendeak izen eman zuen eta horrela, baina justo Euskaraldiaren astean iaia aurretik aina izen emate egon ziren, eta hori zen pixka bat kutsatu egiten zelako. Zu txapa dakazu, nik ere nahi dut ezak izer eta... Nik uste dut jendea txapa ikusi ostean hori, galdetu du zer zen eta animatu da, azkenengo momentuan animatu da, eta zentzu horretan nahiko ondo. Eta nik uste dut gainera balio izan duela, pixka bat jendeak behar zuela, aldaketa, ikusten da Gasteizen badagola almen bat, potentzialidade bat, gainera positiboki, azkenengo evoluzio positiboen ondorioz, eta jendeak behar zuen batean askatze bat, esatea, bagara euskaldun pilo bat Gasteizen, eta daukagu almena Gasteizen pilo bat hitz egiteko, eta nik uste dut jendeak hartu duela, eskertu duela, eta gero topiko guztiak apurtzea, joaten zarela ez dakiz tabernara, eta ikusten duzu pertsona bat atxerritarra eta esaten diozu eta euskaraz erantzuten dituzu, eta topiko guzti horiek apurtzeko ere super garrantzitsua izan dela uste dut, Aipatzen duzu, nik uste dut hori izan dela Euskaraldiak ekarri duen gauzarik positiboena, ezi horiek, hasierako horiek apurtzea, eta, ez ezagunekin edo hasiera batean euskaraz hitz egin behar zuen batekin euskaraz hitz egitera bultzatu gaitu, eta zentzu horretan oso ondo. Eta ez dakit, hemen auzoan nola ibili zarete, ze antolatu duzue? Auzoan gure programazioarekin batera, udazkeneko programazioarekin pentsatu dugu euskaraldiko ekintza guztiak lotzea, eta horrekin hasi ginen bizilagunak Araba ekintzarekin, Umandi ikastolako frontoian antolatu genuen herri baskari bat, eta jende ugari hurbildu zen, eta pixkat Euskaraldiarekin lotzeko, Euskaraldiaren materiala eraman genuen, jendeari komentatu genion, zer egingo zen, izen emateak egin ziren, bastante, eta horrekin hasi ginen. Gero auzora zabaltzeko hemen ostegunetan egiten da pintxopotea, eta erabaki genuen osoko gazte batzuk auzotik mugitzea tabernaz taberna, eta jendeari asaltzea, eta txapakin, jendeak ikusteko eta hori, eta izen emateak izan genituen, zentzu horretan, eta ondo. Eta gero, Euskaraldiaren atarian bezala, bertso afaria egin genuen, osoko bertso afaria. Jende ugari gerturatu zen, eta horrekin Euskaraldiko materiala sosketatu zen, eta pizkat bizibilitate gehiago eman genion. Eta Gasteizen ere ekintza ugari egin dira, ezta? Bai, kontua da elkartea, hasieratik pizkat kudeaketa lanetan ibili dela, dinamizazioan eta hasieran pizkat martxan jartzen, topaguneko kide garen heinean modu batean, ordezkaritza hori geneukan Gasteizen, eta talde motorea martxan jarri, pizkate auzo batxarrak martxan jarri, baita ere tailerrak eta horrela kudeatu, eta guzti hori, eta orduan horretan ibili gara batez ere, atzeko lana egiten bezala, Eta, pizkat geuk antolatu ditugun ekintzak eta, igual egon dira gehiago lotuak, Euskararen astearen inguruko kontuetara, abenduaren 3 egin genuen kandelen mosaikoa, eta gero kale jira argitsua, alearekin batera antolatu genuen, eta igual hori izan da gure ekintza nagusiena, eta gero, jan ederren egon, orduak, matrikulazioak, eta datuak sartu, ez dakiz eslako lana izan den, jendea
paperetik, ordenagailura datuak sartzea, pasa ditugu orduak. Orduak, azkenean jende pilo batek eman du izena. Ez dizen, 13.000 pertsona nahikotxo dira, pilo bat eta oso pozik alde horretatik, beraz, horrek tiki-tiki egin behar da. Hau luzera begirako kontu bat da, ez? Jendeak arreta jartzea non dagoen garrantzia, ez? Gaur-gaurkoz, hezkuntzak eman behar duena, duen alfabetatzeak eman behar duena, eta orain hori, etekin hori, erabile egin behar dugu. Hau da, erabilerara jo behar dugu, eta nik uste paradigma hori jendeak oraindik ez daukala argi, eta gure konplexoak apurtzeko, gure beldurrak apurtzeko, gure topikoak ere gainetik kentzeko, hortarako bideratuta dagola, eta ospaki, olako beste batzuk ere egingo dira. Eta agian horietan hartuko dira orain erein ditugu nazien fruituak, ez, modu batean. Gure kasuan, auzoan, pizkanaka eta poliki-poliki bagoaz lan hori egiten, eta nik uste dute Euskaraldiak ekarri dena izan da, esi horiek apurtu direla, zentzu batean. Igual ohiturak ez dira guztiz aldatu edo nahiko goiz da hori esateko, baina orokorrean nahiko pozik gaude eta espero dugu etorkizunean horrelako ekimenak aurrera eramatea eta zentzu horretan geroz eta jende gehiago animatzea eta ohitura horiek pizkanaka aldatzea. Nik uste dut Euskaraldiak Arabatik ere egin duela bere lantxoa, ez? Eta badagola gogoa, badagola indarra, badagola hor potentzialidadea, ahalduntzeko gogoa, eta ari garela, eta aurrera goazela. Eta gainera, oso martxa honean beti goraka. Eta esan nahi nuke, hemen ja aprobetxatu hemen gaudela, ez? Eta hemen aintzina nola bertako ordezkariak euskera zibili izan ziren, euskera hutzean, ea noizko ikusten ditugun Arabako batzar nagusiak denak euskera hitz egiten, edo hemen udal plenoak, ez? Bada ordua ere bai, ez dakit. Haupa, Sonia, bakizu Euskaldun berrien plazan gaudela? Bai, banekien duela esain beste jarri omen zioten izena, bai? Bai, duela pare bat urte alkate eta guzti etorri izan, beste Euskaldun berri bat. Beitu, egia. Eski egia esan da Lezarrean leku ederrak dituzue, bai, parkeak, tabernak, eta zutabiok ere, hor ibil izan gara parranda egiten, ezta? Dena ez esan behar. Dena ez da kontatu behar. Hala ere, egunerokotasuna nolakoa da, ni, gehien bat gauez tortzen naiz ona, baina zu hemen bizizarela oso hontan, zer? Nire ustez da auzo zaharra, baina oso bizia, eta neurri batean oso gaztea ere, jende asko etortzen da ona, gero alde zaharrean kultur eta hizkuntz askotako jendea dago, oso euskalduna da baita ere, euskaldun asko alde zaharrean bizi gara, baina gaur egun esango nuke dagoela aniztasuna. Baude pertsona zaharrak ere, betiti bizi izan direnak hemen, baude bikote gazteak euskaldunak, baude beste herri batzuetatik etorritakoak, eta hor denok egin dugu alako tutti-frutti bat. Eta Salburuan, zer moduz? Oso gustora, egia esan da oso auzo lasaia da, oso haundia nire gusturako, baina, anitza den arren igartzen da Gasteizko auzo berrienetakoa dela eta nahiko famili berri edo gazte hobeto esan da elkartu gara bertan. Familiak azkenean seme-alabekin edo eta nabaritzen da zentzu horretan, ez dakit berriak garela eta gauza asko egin nahi ditugula auzoan, baina natura gertu dugu eta gustora. Orduan gauzak egiteko gogoz, Euskaraldia zer moduz? Nahiko ondo, ez dakit zuen kasuan, gero kontatuko didazu, baina gure kasuan, esan bezala elkartu ginen igual ikastolen kontuagatik eta seme-alabak bertan genituelako nahiko prest geunden edo prestu gauzak egiteko eta talde batzuk sortu genituen. Adibidez, gurean daukagu Sarburu Kultur Elkartea eta hortik kontutxo batzuk bideratu genituen. Tokatu zitzaigulako edo guk baiezkoa eman genuelako egin genuen aurrekoan gizarteetzean simulakro moduko bat, Euskaraldia hasi aurretik, ez dakit proba moduko bat. Haiek erderaz Euskaraldiari buruz azaldu behar diozu zer den, edo berari prest izango diren, edo... Belarri prest? Nio bezi, baina belarri prest. Belarri prest? Badakizu zer den hori, hau bezita belarri prest. Nik uste dut gure hirugarren froga lortu dugula, Bai. Eskerrik asko bikote.
oraingoan ere joan behar duzue, hemendik kanpo dagoen norbaitengana eta Euskaraldia zer den azaldu. Zer den Euskaraldia, badakizu zer den? Euskaraldia, bai, uste dut ez zela konpromisoa, egun batzuetan, euskara dakien jendearekin zuri euskaraz egiteko eta zure lehenengo hitza ere euskara izatea, ez da? Nik uste gure lagarren proba eta orduan orain sariren bat zeo zer emango digute. Bai, eskerrik asko, Tia, zer suerte, baina zer dago. Euskalunak dira hemen guztiak, ala zer? Aldun pilo bat topatu. Eta gero, aprobetxatu abenduaren 3 Euskararen eguna izan behar zela, igandean, bian, egin genuen kandelen mosaikoa, txokolate beroa banatu genuen, antzerkitzoa, eta egia esan da, nahiko parte hartzailea izan ziren edo ekintzak eta gustora. Hizkuntza ohiturak aldatu naziak. Bueno, Alde Zaharra oso bitxia da, ez dago elkarte asko, talde asko, dago jende asko igotzean Alde Zaharrera gauzak egitera. Eta orduan, batetik abantalea da eta bestetik pateatu behar duzu pila bat eta hitz egin behar duzu pila batekin nahi baldin baduzu sare bat jostea eta gainera kasu honetan sare berri bat. Baina esan behar dut, lehenengo harritu ninduena izan zala osatu genuen batzorde bat Alde Zaharrekoa eta ezagutze ez nituen pertsona batzuk Alde Zaharrekoak eta Euskaraldian batzordekide izan dituenak ezagutu nituela. Eta harritu ninduen, ze pentsatzen betikoak egongo gara. Bai. Ez. Eta, gehien bat hori, ibili gara asko ibiltzen Alde Zaharrean, batzuekin eta besteekin hitz egiten, eta horri esker, kolektibo horiek, gazteak, goian elkartea, eskolako jendea, hainbat kolektiboetako lagundu digute, eta, hainbat aldiz jarri dugu maila, aurkezpena egin genuen 11koarena, Alde Zaharreko 11koarena, eta, hainbat gauza. Bai ongi, bai zuenean eta bai gurean indarra dago alde bietan eta garrantzitsua halako ekimenetan behintzat parte hartzeko eta bultzatzeko apur bat, ezta? Anitzak, gazteak, berriak, zaharrak, heldu, azkenean denontzako da hau eta denok batera egin behar dugu orduan. Eta zu somatu duzu gero, harreman berririk edo euskaraz? Komertzioetan orain esatu duzula gurean nahiko komertzio berriak eta gainera gehiago zabaltzen ari dira eta eragin handia izan du txaparekin joatea, detektatzeko edo ikusteko, detektatu ez da hitz oso polita, baina pixkat ikusteko, ez dakit norekin sentitu alzaren erosoago edo nork daukan jarrera egokiagoa, zeagian baitu ez da euskalduna, baina irribarrea hauan erantzuten dizu. Gaur pasatu zaita adibidez, Errota auzoan hemen ondoan, denda batera joan naiz eta nik askotan egitu galdera euskaraz eta lehen askotan igual esaten zidaten, entiendo un poco, eta gaur hori esan eta gero esan du belarri prest. Eta orduaina hortik aurrera, lasai ekin diote euskaraz eta berak oso ondo hartu du. Ikusten, ez da horren zaila. Bakoitzak bere lotza gainditzen baditu, kapasa gara Araba eta Gasteiz euskaldun bat eraikitzeko. Gaitasuna badaukagu eta baliabideak gero eta anitzagoak dira. Ikusi adibidez, Cesarrekin sarera igotako argazkia. Instagramen 150 eta Facebooken 400 erreakzio baino gehiago izan ditu. Beraz, euskera ongi etorria da gurean. Aprobetxatu dezagun momentu berezi hau eta has gaitezen euskeraz bizitzen. 11 egun baino gehiago direlako. 11 ohitura aldatu ditugulako eta beste 11 aldatuko ditugulako. Az gaitzezen euskeraz bizitzen. Leku berezia da hau, ostras. Bai, egia esan posik nago, menegoteagatik, Sancho el Sabio Fundazioan, ez dute kanposantu bat izan zela bere garaian. Ni dakit, Franco oraindik bizi zela, hemen proiektu bat hasi zela, eta azkenan orain dela Euskal Liburutegi funts oso interesgarri duna, eta oso, ez dakit, katalogo aberatsa daukana, eta
Eta, bueno, bizitatzeko moduko lekua, bai eraikinagatik eta bai bertan dagoenagatik. Hori izan behar nuen edukiontzia eta edukia bera interesgarria bai, posik egoteko modukoa. Bai. Gezurra badirudi ere, Euskaraldia pasatu da, bizi izan dugu, baina, Amets Arzaiusek esaten zuen, ez? Egunik garrantzitsuena 12. izango zela, Euskaraldiaren 12. eguna, eta bagaude hor 12. eta ustekoen honetan sartuta, baina nola bizi izan dezuzuk Euskaraldia bera? Jo, izan da nahiko esperientzia, gora beratxua igual esango nuke, baina goiko erpinak izan dira intensoagoak bekoak baino, ez? Eta nik uste dut helburuetako bat ere hori bazela. Hizkuntza ohiturak aldatzerakoan beti sortzen dira frikzio batzuk edo tensio batzuk eta horiek gainditzeko ariketa bat zen hau, ez? Eta nire kasuan gaindituta eta aprobatuta esango nuke, ez? Sorpresak hartu ditut, alnuen eta gehien bete dute koherentziaz nire ahobizi izaera. Eta eraginkorra izan dela nigan eta nire ingurukoengan esango nuke, klaro, gero, galdera orokorra da, ez? Igarri da kalean edo igarri duzu zure inguruan aldaketa norainokoa izan da, ez? Kalean igartzearena nik uste dut dimensioneko zabala dela, ez? Eta eskapatzen zaigula pixka bat, baina norberak bere inguruan, ez dakit, kopururik ez dut esango, baina zenbait hizkuntza ohitura aldatu baldin baditu, baina positiboa da. Bai, datuek erakutsiko digute gero benetan ze izan den, baina sentsazioetatik eta abiatuta ere, bai, nire buruari begiratuta, nire burua hau bizi permanente bat bezala, bai bizian ditut olako egoera batzuk, bai igual autobusera igo, eta ostras, gazteleraz egin behar nion, ez? Eta beka, apuntatzen dut, ez? Orduan, nire autokontzientziarako izan da ere ariketa interesgarria, eta gero inguruan sorpresa oso politak bizi izan ditut, adibidez, ezagun bat, Belarri Press txaparekin online dabilen euskara ikasten, zan nahi dut ez daukala bere alde asko, ze gaitasuna duena da, eta bere inguruan kriston eragin zaten mesedez egidazue, zenek ikasi nahi dut bere bikotea, ikastolan ibilitakoa eta euskaraz egiteari utzitakoa aspaldi, eta gaur egun zailtasun nahi dituena, eta bikotea esan da eskatu dit, eta nik ere berari esker konturatu naiz, nik euskaraz bizi nahi dudala, eta utzi niola, eta damutzen naiz, eta heldu diogu berri, harremana euskaraz egiteari gure gaitasunarekin, ez? Eta esatezu, haupa zuek, orduan, hori bizitzen etzako jartzitea noio ipurdia, hor taldean zen, monumentu bat merezi duzue. Eta esango nuke holako kasuak, Araban eta Gasteizen asko izan direla. Gu daukagun testuinguru soziolinguistikoaren gatik, jende pilo batek daki, ez du erabiltzen, jende pilo batek dauka hor gordeta, eta honek aukera eman du gordetako hori gorputzera ekartzeko eta erakusteko, ez? Txapa baten bidez edo jarreraren bidez. Eta euskaraz bizitzeko hautua egiten dugunoi, eman digu, gezurra ematen du, baina behar dugu babes kolektibo bat, ez? Edo justifikazioa nola baitekoa edo ze lekutara joan, eta horrela funtzionatzeko. 11 egun hauetan hori askoz ere errazagoa izan da. Eta txute kolektibo da, hemen gaude, elkarrekin gaude norabide berean, niretzako ere Euskaraldia izan da elkarranaren adibide oso interesgarria, zentzu guztietan, nola administrazioa eta erregintza lerrokatu diren helburu berdinaren bila norabide berean lanean, hori oso gutxitan ikusi dugu herri honetan, orduan pasen garaia eta eskerrak eman dela, hobetu daiteke noski, baina eman da. Gero ere nik adibidez ikusi ditut, hainbat lagun ahobizi txaparekin gazteleraz egiten zutenak, ez? Orduan, horrek ere zer pentsatu eman dit, ez? Nik uste dut ere asko atxikimendu bezala eman dutela izena ariketan, ni euskalduna naiz eta nola ez dut parte hartuko honetan, eta gian oraindik behar dute beste euskaraldi bat, edo beste urte batzuk eta denboratxo bat, benetako kontzientzia hartzeko eta txapa soinan eramateak suposatzen duena barneratzeko eta aplikatzeko, ez? Ez gaude ohituta, kanpaina orokorrak egiten ditugunean, kanpaina horrek guri esfortzu bat eskatzea eta esfortzu hori betetzera, ez? Beti alde egoteko gauzak egin ditugu. Hau diferentea zen, eta diferentzia hori markatzen lan pilo bat egin dute batzordeek. Euskaraldiaren batzordeetan ibili diren voluntario guztiek, formazioa emate jendeari esplikatzen, guk gure herri txikietan oso aurrez aurreko harremanak izan dira,
bakoitzak bere inguruan bere hamaikakoa egin, edo bakoitzak bere kuadrilan esplikatu zer den, eta lan horren emaitza izan da jarrera aldaketa, bestela ez etzen egongo, ez? Eta, bueno, lehenengoa izan da, bai kostatu da, eta batzui igual etzei iritsi, baina, bueno, iritsiko da, ez? Bai, nik uste bidea egina dago, eta oraindikan bide luzea dago egiteko, eta lehenengo urratsak ondo eman ditugu behintzat, beraz. Eta Araba eta Gasteiz batean nik uste gainera lako dinamikak oso garrantzitsuak direla. Ze, azkenengo urteetan ikusten dugu zen tendentzia goragoaz, Euskal Herriko toki askotatik guri begira daude asko, bai Arabara, bai Nafarroara, ez? Hemen eman daiteke iraultza handiena, gure realidadea zen den kontuan hartuta. Orduan, hortik aurrera egiteko, gora joateko igotzeko, oso ariketa interesgarria eta beharrezkoa da. Euskal Herri osorako, baina guretzako ere garrantzitsua. Izango dira garelako, gaurekune berrata, munduari ezateko, garen azarro gaudela, gu geurean tinko, izan zirelako gara, izango dira garelako, oi. Entzuten duzuen, melodia bat da, aire bat, arnaz bat, urni arte bidez eta jostari, sentimendu bat, ahoz, uda harri artean bezala iritsi gara, belaunaldi, herri bihurtu den kantu bat gara. Inoiz eta inork isildu ez duena. Askatu barruan duzun guztia, bide berriak zabalduz, ulertu garenaren zergatia, entzun ezazu gure kantu. Askatu barruan duzun guztia, bide berriak zabalduz, ulertu garenaren zergatia, entzun ezazu gure kantu.